Zanarra desatenari ginen, ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste irutan. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakasleak erabatu zuen. Ane zure etxera ere joan ez bada eta inbeste gezkatzen bazaitu, soaz komisale gira eta ipin esalak eta zena iduzu zapea, Fernando. Ez da baiden aritu zinetan, ez da? Noski, errua nirea da. Eman estutu bat nire partez, eta izan, azken segunduraino borrokatuko garela. Zertaz ari zara, Carmen? La mínima. Agarro el teléfono, hablo con el jefe de estudios y tu hija cambia de instituto. Cuidado. Basati bihurtu duzu, Ane. Baina gurasoek ere izango duzu erantzuk zenen bat, ezta? Haun orden esatea nahi dugu besterik ez. Gero bagoaz. Miren, miren du izena. Ez dugu bakean dutzeko, gure alaba non dagoen jakin nahi dugu besterik ez. Eta desagertu egin da zuen alaba eta bere mutilarekin batera. Alaba, aitaren iguala da, eh? Zeu jakin moduzu. Eure alabak puta ditu zian. Nik esan nion enborra nolakoa, espala lakoa,